Egunon, bueno, mentxe, ja iritsi naiz, jokuaren hondartzara, eta orain falta zait Isma topatzea, ze badakit Isma hemendik dago. Isma! Oin zatoz, ezta? Goizeko bostetan altzaunez, grabetan hori interbezioa. Normalian beti elkarrekin jutegeak. Jeikitzen gara, Bai. gauzak prestatzen ditugu, dueloren ostean, kanporatua hartzen dugu, eta elkarrizketa egiten diogu. Eta gero, ja hasten gara gure elkarrizketekin. Dala, sare soziala, salseo. Sakabanetik magara eta bakarrik gara bi GoProekin. Egia da. Bera geldituko da elkarrizketak egiten bitartean joan behar naz jolasera, ze elkartu iten dire gauze biek. Egun berian egoten da. Duelua, jokua eta asamblea. Venga, joazen lanera. Setera etorri gara eta kameren munduan murgilduko gara ikusteko nola funtzionatzen duen. Eta horterako, hementsu dugu, Borja, bere lantresna hauxe da, Bueno, ni berez hori kamaranaz, joen egaz sartzen gara kanpamentuetan. Gero dueloa grabatzen da, Hori da. dueloan ere egoten zara, Bai, jokua eta asamblea. asamblea. Eta tarte horretan askotan sartzen gara bai kanpamentuetan beste interbentzio batzuk egiten bai. Eta grabatzerako garaian ze izaten da zailena. Adibidez gaur hondartzan gaude, batzutan nik ikusten dut, txalupan joa eta batian 3 harri artean, horrela kolokan, horre egoten zara kamerakin. Bueno, segun zelakoan jokua edo dueloa, ontxe egingo dugu joku bat hemen uretan, Bai. eta hondartza onduen, guretzako erresa da. Normalean 3 objektibo mota dekoguz, txikerrak eta luzeak, eta hau da luzeena, da 100-400 bat, Bai? eta ni normalean hitz dutez plano laburrak. Beti egotenaz, detaiek landuten edo plano laburrak. Eta nork esaten dizu ze nolako planoa egin behar duzun? Pinganillo duzu, ez? Pinganillo dekogu, bai, eta errealizadore bat dekogu, Gile Glas. Hemen txentulista oso alboan eta hemen dago izeder, grabetan dana. Totalmente, igual que la de la antorcha de la playa, al final coger el fuego e irme también fue una decisión bastante mala, pero bueno, es así. Aquí las malas decisiones se pagan. Se pagan, es así, sí. Lo mismo que Íñigo, también tarde.